Gabon guztioi, Radio Vitorian jarraitzen duzue, hemen Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan. Gaur daukagunen gaia, mai gainean daukagun gaia, sukaldaritza duzue. Horretarako berehala aurkezpenekin goaz. Gaurko gaia, sukaldaritza. Eta gurekin dugu gaur hementxe Radio Vitoriako estudietan adibide bat baino gehiago. Gurekin dago adibidez Unai Fernandez de Retana. Dakizuen bezala, sukaldaria, etxe hontako kolaboratzailea eta El Clarete jatetxean lan egiten duena. Unai Fernandez de Retana, Gabon. Gabon, somos. Ondo, nola hasi zinen sukaldaritzan? Bueno, ez dakit. Azkenian ez dakit. Ni bai, ama esaten du bati ze aitonari begira, nire aitona oso sukaldari hona zan, eta bueno, beti berarekin nengoen, eta prestatzen berarekin, laguntzen, eta uste dut hortik etorri zela. Prestatzen, laguntzen, bai, baina aitonak ere orduan sukaldaritzan ibiltzen zen? Keba, nire aitona zen hemen diozesanazko konserjea, eta bueno, bera hor zebilen bere gauzak egiten, eta baita ere gustatzen zitzaion hori sukaldea egitea, baina ez da zen profesionala ez da. Zenbat urtekin erabaki zen nun sukaldaritza ikastia? Uste dut 16 urtekin edo gutxo gara bera. Bukatu nituen hori renko ikasketak, eta gero hasi nintzen hor Eskolia Zaizkibelen diozesanazko ikastetxean. Beraz, badakizu zer den eskola bat, eta hain zuzen ere, gurekin dugu ere, Gamarra Ostalaritza Eskolako ikasketa burua bere izena, Iñaki Armentia. Iñaki, Gabon. Gabon. Gamarra da diozesanesekoa, ala ez? Ez, gurea da publikoa. Publikoa da. Bai, departamentukoa. Departamentukoa. Hezkuntza departamentukoa, bai. Eta Gamarrakoa zenbat urte daramatza lanian? Bueno, nik ikasi nuna hor lehenengo promozioan, beraz, iaia 20 urte, 19. Eta nolatan etxinen Unai bezala jatetxe batean sartu, hasi, lanian, gero zeure jatetxe antolatu, zergatik ikasketetan? Hori zen ideia, nik bukatu nitunean ikasketak, hasi nintzen lanian jatetxetan, eta bar, eman nituen 5 urte, 5 urte, eta gero badeitu ninduten Gamarratik, lanean hasteko irakasle bezala, eta, bueno, hortia, ez dakit, 13 urte, 14 daramat irakasle bezala. Gero, ja, hori igual pizka finkatzeko, eta bar, naiz, eta, bueno, nik berez sukaldaria naiz, ikasi nun ere bai gero, hezkuntza zientziak pizka bat, igual nire lana pizka bat hobeto egiteko, edo. Gaur egun, zenbat ikasle dituzue Gamarran? Gamarran 120 hasi dira aurten. Bueno, gero daukagu, 120 goizez ikasten direnak. Gero arratsaldetan daukagu ere bai formakuntza kurtziloak, edo beste modalitate bat deitzen duguna eskaintza partziala da. Ikasketa berdinak, baina ordutegi murriztu batekin, eta hor izango ditugu beste 50, 60. Zan behar da, normalean ikasteko matrikula egin behar dela ustaianen hasieran. Hori egiteko oraindik jendea denborarekin dago, eta matrikula egin daiteke. Batzuek esaten dute fakultatetan ezer gutxi ikasten dela. Sukaldaritzan beharrezkoa da eskolatik igarotzea, pasatzea, gero sukaldari ona izateko? Nik uste baietz, ez. Zu lehendabizi jakin behar duzu zer dira gauzak, azkenian baita ere eskolan esaten dizuten zer den sukaldari itzatea, zuen lagunekin lan egitea, behar duzu, ze bestela azten baldin baduzu jatetxe batean, ikasiko duzu azkenian euren nahi dutena, igual, ensala bat egitea eta hortik esala eltengo. Eskolan egoten baldin bazara, igual esala tetzen dena jakinda, baina zeo zer dakitzu, eta hortik ja aurrera joan dezakezu. Subijana, Arguiñano, Berazategi, beste batzuk, Castillo, beregunean, guztiak pasa izan dira eskoletatik, ala batzuek bai, beste batzuek ez? Arzak uste baiet, Subijana bai, Arguiñano baita, Martínez dakit uste dut ez, ze bere ama zeukan jatetxea, han Kalbeton, Bodegon Alejandro,
eta Castillo uste du baita, baina ez dakite, seguro. Osea, baina handiak uste ia gehiena bai. Ia gehienak... Bai. Zuk esan duzunarekin batera, ez? Esan duzu, unibertsitatean edo fakultatean batzutan esaten dela gutxi ikasten dela. Nik uste dut eskoletan daukagun honena dela benetako praktikak egiten direla. Igual ikaskete, fakultate batean igual gauzak oso teorikoak dira, eta igual ez da inbeste praktikatzen. Guk beti eskoletan, azken finean, lehenengo egunetatik praktikak egiten dute. Eta horrek ikasteko... oso ona da, ez? Portzentaietan ikusita, eskolan ematen dituzun orduetatik, zenbat paperen gainean eta zenbat sukaldian sartuta? Paperetan 120 edo, eta beti 120 horrek, lotura dauka praktikarekin. Ze polita, ez? Bai, baina gertatzen dena ni gauz bat txartu ikusten dut, ez dakit ja noren kulpa izango da. Bai, eskolak nik uste dut ezetz, bai dela, goia daudenak. Departamentuko hori da. Zegu adibidez, ni egon nintzen ikasten 3 urte. Eta 3 urte horietan egon nintzen 3 jatetxetan, praktiketan. Udan? Udan eta urtean zehar. Eta orain, ni ikusten dudana behintzat, igual, konfunduetan nau. Egoten dira ez da llegatzen 2 urtera, eta uste dut jatetxe batera juten dira. Ni ikusi dudana, igual gamarran hori da, dira, 2 urteko ikasketak, 2000 ordukoak, eta normalean azken 4 hilabeteak 400 ordu inguru ematen dute jatetxetan. Egon daitezke jatetxe batean edo 2 jatetxetan, segun nola antolatzen duzun, ez? Baina, bueno, bai. Uste duzu hasieratik sartu behar dela jatetxe batean iaia? Ez. Nik uste dut eskolan ikasi behar duzu, principala, laban hartu, ondo garbitu, txukun izetea, eta gero ja ikasiko dituzu gauzak jatetxean, baina principala, esaten dizuna, labana, txukun izatea, garbitasuna, eta hori. Gauz horiek ikasi behar dituzu eskolan, eta gero ikusiko duzu ja jatetxetan, ja gustatzen baldin bat duzu, jarretuko duzu edo bestela, bueno. Esan dute lehen, ze polita ez, baina hori da ikusten dugulako bakarrik alde positiboa. Ze polita bai, baina ze gogorra ere bai. Baita, ni uste bai. Ze lan gogorra da, baina uste du lehen gogorra zela. Lehen gogorra ba. Nik uste bai ez. Dena den, beti igual gehienetan identifikatzen dugu sukaldaritza jatetzekin. Eta, sukaldari izateko era eta motazko daude ez. Azken finean, lehen egon gara komentatzen ez dakit non ikasi genuen eta barez, horren dela 20 edo 25 urte denok edo gehienek etxean jaten genuen, bai ez dakit familia osoa, ez? Gaur umeak ikastolan bazkaltzen dute, ez dakit oporretara gero eta gehiago, teletan, jatetzetan eta bar. Askoz gutxiago sukaldatzen da etxean eta askoz gehiago jaten da kanpoan. Horretarako sukaldari asko behar dira eta mota ezberdinetakoak. Orduan, badaude beste sukaldari batzuk, azken finean direla, beste langile batzuk bezala, catering enpresetan lan egiten dutenak, edo hoteletan, edo ospitaletan, eta bai. Leku batzutan izaten da, azken finean irtenbide profesional asko daude, eta oso desberdinak. Baita, denan zuk esan duzuna, ekin ere bai nik uste dut ados nagola, aldatzen ari dela pizka bat ere bai jatetzen asuntua, eta ja antolatzen dira igual pizka bat, ordutegi ezberdinak, igual ere bai lehen bazkaltzeko, ez dakit, ordu bat erdietatik, 3 erditara. Gero eta gehiago dira, batzutan goizetik gauera irekitzen dauden jatetzeak edo horrelakoak, eta ja azten dira beste antolakuntzak egiten. Hala ere, unairentzako ez daki guztiak jatetxeak diren, esan nahi dut. Ez da, sukaldaria ere bai bada cateringekoa? Bai. Bai, ezberdina da, eta beharrezkoa da baita ere, katilina, inak izaten duena, menuko sukaldaria, residenziako sukaldaria, eta, azkenean denak dira sukaldaria, baina batzuk gaude jatetxetan, eta beste batzuk daude beste gauz egiten, baina niretzako, txapo, denentzate. Gero eta gehiago, bazkaltzen eta faltzen dugu etxetik kanpo? Ez que nik ez dakit. Edo gero eta bokata gehiago jaten ditugu etxetik kanpo. Edo hamburguesak.
edo pizzak, edo eguneko menu merke hori. Bai, nik uste dut gero eta gehiago bazkaltzen dela kanpoan. Eta oso garrantzitsua da, batez ere eguneroko gauza baldin bada fundamentozko egitea. Jaten baldin baduzu noizean behin hamburguesa bat edo pizza edo bokata, bueno, baina jaten baldin baduzu egunero eta ez baldin baduzu zaintzen zure jana, zure elikadura, nik uste dut kanpotik, kanpoan bazkaltzen baldin badugu egunero, zaindu behar dugu zer jaten dugun. El Clarete adibidez, puntako jatetzea dugu Gasteizen, baldin bagoaz bazkaltzera ostegun batian, nola dago jatetxea? Esan nahi dut. Betetzen da, ala zaila da betetzea. Badakit ostiraletan eta larun batetan, gaur adibidez deitzen baldin badut, noizko ematen diazu? Gaur itxita dago eta ez da inork. Ez baina, larun bat edo ostiral baterako, gaur deitzen badizut, noizko ematen diazu? Ostiral edo larun bat ontarako, duzu lekurik? Ez dut uste. Osea, oraintxe bertan ez da kaliburua aurrean ikusteko, baina ez dut uste. Segurazki datorren asterako. Baina astean zehar, hori, depende igual zu goizean iristen zara eta irekitzen duzu liburua, eta ikusten dituzu, hori, lau retzerba. Zen leike, lau reserva hori bakarrik ematea, zen leike, betetzea. Osea, ezin duzu jakin zeren guzu. Horrelako dira. Gasteiz? Bai, Gasteiz horrelakoa da. Gasteiz horrelakoa da. Bai. Gauza bera gertatzen da beste jatetzetan ere bai. Ez dakit. Puntako jatetzetan. Ni besteak ez dakit, ni bakarrik. Nahiko dakan nirearekin ikustea beste baino. Egunerokua zaila da, orduan, 4:40 ez da gauza bera. Oso zaila, goizean, hori, eskatu behar dituzu arraina, aragia, no seke, eta ez dakizu zenbat eskatu, adibidez, igual aragia biharko ondo, baina arraina nire gustatzen zait gaur erostea eta gaur ukatzea. Orduan ez dakizu. Ez dakizu. Hori bai, ostiraletan eta larun batetan beti beteta, baina horrekin ez dago bizitzerik, nahi? Bakarrik lan egiten ostiral larun batetan eta jaiegunetan? Nire gustatuko ditzeidake bakarrik egitea, aste azkena, osteguna eta igual ostirala, baina guardian bakarrik, baina ez leike. Baina, zu nahi duzu enpresa bat orduan. Gustatuko ditzeidake, baina ezin leike. Eta ostiral eta larun bateko arekin ez da nahiko, bizizateko. Ez, hori ona da, baina beharrezkoa da astean zehar ondo lan egitea, bestela ez do nondik hartu. Iñaki, beti esaten dugu, Gasteiz komplikatua da lain bat gauzetarako, ez dakit ere, jatetxetarako egunerokoa egiteko, ez nau hori, eguneko menuz hitz egiten, baizik eta puntako jatetxeak. Bai, osea, esan duzu jendea betetzeko bai. Edozin lan egunetan. Ziur naiz, Donostiako jatetxeak, puntakoak, agian lehen gehiago, ez dakit. Baina ziurazki Gasteizen baino horrezagoa da betetzia. Bai, nik hori Donostiako batek esan zidan, ona etorri zen lan egitera eta desberdina zela, ez? Dirudi, Gasteizen dirua gastatzeko hori bazkarietan edo gehiago begiratzen dugula beraiek baino. Hor igual ez dakit hemen dirua, zer egiten dugun diruarekin, zertan gastatzen dugun, ez? Baina hor badago igual beste kultura bat, eta ez aia inbeste eta jende gutxiago mugitzen da, ez? Hombre, gero turismo, ez dakit, Donostian bakarrik turismo gastronomikoarekin jende asko juten da horretarako. Bai, eta ez bakarrik gastronomikoa, baizik jendea igual aste bukarion bat igarotzea juten dira Donostira, eta azkenian jan behar dute, osea, kanpotarra direnez, jan behar dute, eta hori nabaritzen da, hori. Mugimendu askoz gehiago dagoela Donostin Gasteizi baino. Eta maila ere bazuagoa, Araban, beste arlo batzutan gertatzen den bezala, Arabarrak atzetik gabiltza? Nik uste dut, Araban oso maila ona dagoela, horrela orokorrean ikusita. Begiratzen baldin badugu Gipuzkoarekin konparatuz, nire ustez Gipuzkoan daude bataz beste eginda estatuko sukaldaririk onenak. Eta ia esango nuke, ez dakit dago hori zerrenda famatu hori, ez dakit Inglaterran egiten dutena, 50 onenak, munduko 50 onenak, eta uste dut hor 34 Gipuzkoar agertzen direla. Eta kontutan izan behar dugu garela munduan 2 milioi pertsona edo 3 milioi, eta mundua oso ondia da. Beraz, nire uste dut euskal sukaldaritza oso maila ona duela, eta Arabakoa ere bai, Araban badaude oso jatetxe onak,
Bueno, gero ere bai nabaritzen da, ez dakit pintzoko egiten direnean lehiaketak eta bar, eskain urte hauetan, bueno, nahiko sariak eta bar jaso dira, eta bueno, nik uste dut Gasteizen oso ondo jan daitekela ere bai. Adibidez, ni adibide on bat akatze. A ber, berazatei zer esaten dizun honen inguruan. Aste honetan, hemen Gasteizen eginda hori Caja Vitalko inaugurazioa, eta hori, igual, adibidez, igual kutxa berbera egiten badu Donostin, pintxoak, eta bueno, edo Baskaria, edo seguro, edo Martí, edo Juan Mari, edo Pedro jungo ziren, prestatxera. Hemen Gasteizen, azkenean zaburdi izaneko. Bueno, nik ez dut esaten zaburdia txarra dela, ezberdina da. Nik esan dute, que zer importante egiten baduzu, dena importante izan behar duzu. Eta azkenean gu ez gara maite. Osea, baina zuri Unai esaten badizu Vital Kutxak demagun, Bai. Unai, prestatu. Baduzu azpiegiturarik prestatzeko 3.000 pintxo usteotatzu izan zirela, bai. Eta 18 lagunentzako Baskaria. Badakit 18 lagunentzako Baskaria baiet. Bai, baina ni bakarrik ez. Baina adibidez, egin dezakegu Zaburdirekin. Eure prestatzea catering, eta sukaldaria prestatzea menu on bat izateko referentzia. Eta ez da egin. Dena denez baldin bada, dira, horrelakoak egiten zaila da, gero batek, izatea aukera hori, ez? Normalean egingo bazuten, segurazki, zuk edo besteren bat, hasiko zen olako enpresa... Bai, edo ez, zu jarretzen duzu zure lanarekin, eta listo. Baina, eta nik ez dut esaten nik, Hemen Gasteizen sukaldari oso onak daude, baina ez dugu maite. Baina nork ez du maite? Ez dakit, ez dugu ematen importantzia, igual, Donostin ematen diote importantzia askoz gehiago, eta hemen ez. Zergatik? Ez dakit. Ez dakigu saltzen. Hori da, azkenia ez dakigu saltzen. Eta gu ez baldin bagara saltzen, nor salduko dugu. Txarrana da, Unai, kontu honekin urte asko darmatzagula. Bai, baina... Ez dago aldaketarik, ez instituzioetatik, ez gizartetik, ez sukaldari beraien handikazita. Baina, lan egin behar du hori aldatzeko, ez? Eta, badakizu hasiera beti txarra direla, eta, Iñaki aipatu du, bai aldaketak ikusi ditu dela pintxoetan. Hori bai. Ez dakit marketing on bat izan den, ez dakit Gasteiz honekoa izan den, baina pintxoetan egia da. Nire ustez marketing on bat dela. Badago Toloño, sariekin, badago Sagartoki, sariekin, marketing on badala. Bai, nire uste baietz. Eta beti egin direla pintxon batzuk, eta hor daude, eta Baina ala ere jendeak pensatzen du, ez dakit, estatuko pintzonenak Donostiakoak. Eta gero ez dago, jende asko juten da Donostiara hori egitera, Kontuz, zerbait modan sartzen denian, alde zarrean aurki ditzakezu Donostiakuan, txarrak eta honak. Hori da. Baina guk igual, ez daukago izen ona, baina gero lehiaketetan, demostratzen da. Ikustekoa da, Frantziatik etorritakoak zenbat diren. Ikustekoa da. Harri-harria da zenbat frantzez ibiltzen diran Donostian asteburutan, ez da? Beraz, marketinga beharrezkoa da. Hombre, beharrezkoa da, seguro. Eta ez dugu ez egiten. Baina, ni baita ere dakat kulpa, azkenean ez dugu egiten marketing. Hemen ez dago lotura on bat, igual jatetxeak edo sukaldariak, ez dago loturarik zer egiteko. Eta hori nabaritzen da. Hasi, gazteak gero saiatzen ari gara. Zarragoak, ez da, baina. Ze saiakerak egin dituze. Bai, itxe berbetan gaude, aber zer egiteko, beharrezkoa da, hemen Gasteizen zer egitea. Baina norekin egiten ari zara, Plagarorekin edo norekin? Ez, lagunekin. Lagunekin, lagunak, baina sukaldean direnak. Eta, aber saiakera egiten badin badugu, zer egiteko, hori. Hemen Gasteizen ikusten baldin bada zer dagoela. Baina hori nola plazaratu gero, asmo horiek esan nahi dute. Zaila da. Kampaina bat edo... Ez dakigu, ondikan ez dakigu, baina zer ingo dugu seguro. Entzungo da seguro, baina... Itxuin behar. Bai, ondikan bai. Itxuin behar. Patxi Ezeizaren zain geunden ere, baina uste dut ja ez dala etorriko. Bere egunerokuan ziurazki arazoren bat suertatu zaio. Patxi Ezeiza zaldiaran jatetxekoa.
Botatzen duzue faltan Gonzalo Antonek antolatzen zuen asteura? Bueno, hori aspaldiko kontua da, eta hori ja igual 15 urte edo gehiago desagertu zenez. Nazioarteko asteura? Bai, nik momentu horretan egon ikasten, eta oso ondo zegon. Eta gero, bueno, irakasle bezala zintzenan ere jarraitzen zuen. Uste dut oso ondo zegoela. Bai, ni egon nintzen, ni barruan egon nintzen, eta zen una bomba. Bai. Ba, ni egon naiz Sukaldean, Ferran, Frantzesco Txiboa, no seke, osea, niretzako izan zen una bomba, eta behar da. Baina nik ikusten dudana, ze haun dela urte bat edo bi, prestatu behar zuten beste bat. Dirua? Nun dago? Dirua non dago? Dirua, nik ez dakit dirua. Nun dago kongresua? Argitu behar dugu hau. Horrekontutan esan zuten, partida hau da zer antolatzeko. Eta egia da, partida han zegoen, baina ez da zer egin. Esan zuten, nik galderetan behintzat Charlie Prietorekin egon nintzen honekin izketan hemen Radio Vitorian, eta galdetu nionian esan zidan arazoak sortatzen ari zirela, ba puntako sukaldariak Gasteizera etortzeko leku askotan antolatzen zirelako horrelako asteak. Ez dakitu nahi di... Nik ez dakit. Nik ez da segon negoziazio horretan, baina... Charlie bai, egon zan afari horretan. Charlie Prieto zan dut, hori izan zelako Alderdi Popular eta Alderdi Sozialistaren arteko akordio horrekontutarako. Horrezaitik aipatzen dut Charlie Prieto. Hori urte bateko kontua izan batzun uste. Nik irakurri nuen zerbait. Ondo, nik denaren, nire ustez, olakoak ondo daude, baina nola baitere ja hori hartu duten Donostian eta Donostian egiten dut, ez? Nik uste dut igual antolatu behar ditugula gauza txikiagoak eta maiztasun handiagoarekin. Ez geratzea olako bat antolatzea 10 urtean behin. Hori nire ustez ezer gutxirako balio du, eta urtean behin ere ez. Antolatu behar dire igual gauza askoz gehiago, eta ez dakit, irubia betero, eta igual guztion kolaborazioarekin. Guk eskolan urtero egiten ditugu jardunaldi gastronomikoak, aurten nahi dugu ekarri sukaldari oso ospetsua, eta azken finean gu jartzen dugu dirua. Zein da? Zin da esan, baina hor gaudelako ez, momentuz zaiakerak egiten, eta... Bueno, pasaren urtean baita ere, ni bentsat egon nintzen diozesan asko... Haulan, eta, bueno, Manolo de la Osa etorri zan, eta Rodero etorri zan, baina esan behar dudana, jarduenak hauek jarraituko direla seguro, baina Donosti dauka, Bilbotarra baita ere daukate zeo zer, eta Naparra baita ere daukate, osea, que behar dugu zeo zer egitea, ze bestela geratuko gara hor, hermanitos pobres, Por cierto, Gamarran jarraitzen duzue ematen, janaria eta baskaria jarraitzen da ematen bertan. Bai. Egunero betetzen da. Bai, bueno, egunero betetzen da, guk oso kopuru gutxi hartzen dugu. Bueno, praktikak egiteko behar ditugunak. Orduan, bueno, ireki genuen jatetzea aste arte honetan, eta poliki, bueno, ja lehen esan dudana ez, guk azken finean beti esaten dugu egiten ikasteko, mugitu behar duzu arrainak, aragiak, eta bar. Sartzen da, jangelan. Hombre, guk daukagu jangela ezberdinak, baina ez ditugu guztiak irekitzen. Egiten dugu, bueno, daukagu bufet bat, eta bueno, zenbait egunetan bufeta irekitzen dugu. Beste zenbait egunetan, eguneroko menua. Beste zenbait egunetan, bueno, hori egunero, ikasle eta irakasleentzako baskaria egin eta prestatu. Bataz beste kanpotik zenbait joaten? Bataz beste 50. Eta zenbat ordaindu behar da bataz beste? Bueno, eguneroko menua baldin bada 11 euro, uste dut bufeta ere bai, 11 euro inguru, eta dastaketa menua uste dut direla 28. Bueno, 28 gai gero ardua eta bar. Uste dut, ez nago seguro eta nik ez nago hor kutsan baina hor non bait. Ondo da. Betetzen dute egunero, unai baina zuena ezberdina da. Bataz beste zenbatze, ordaindu behar den elklareten ateratzeko ondo. 40 gutxi gora bera, 40 euro gutxi gora bera, bai. Hombre, gero hartzen baduzu ardo, no seke, edo koparen bat, edo puren bat, edo, bueno, bai, bakizu, beti zenbatu behar dela hori, baina gutxi gora bera, 40. Noski, hori astean behin, ala hilabetean behin, beste batzuk, segun kartera nola daukaten, urtean behin egin dezakete, eta zuk ulertzen duzu, hori edozeinek
ezin dula egin, baina eskatzen diosunari Gasteizeri da, gure gizartean badaude agintean adibidez ari direnak, arlo politikoan, ekonomikoan, gizarte arloan, eta horin aldetik ere gutxi mugitzen da astian zehar. Esateko, venga, guazen klaretera, venga, guazen Ikea, guazen... Ezakit, nik ikusten dudanez gutxi, baina bueno, ez dakit hor beste jatetxetan zer egoten da, edo igual eskola juten dira, ez dakit, baina nire jatetxera behintzat gutxi ikusten da, Noizean behin bai, baina ez dakizu. Bueno, jarraitu lanian, agian aldatzen dira gauzak, eta zaletasuna, esaten de beti, Euskal Herrian oso ondo jaten dugula, asko dakigu ala galtzen ari gara arlo horretan, gaztek, beste leku batzutan bezalaz ere, gero eta gutxiago dakigu, janari buruz, sukaldaritzari buruz, gutxi sartzen gara sukaldean, galtzen ari da, ohitura hori? Bueno, nik uste dut gazteen artean, neurri handi batean, bai. Hala ere nik uste dut Euskal Herrian daukagula abantaila bat, elkarte gastronomikoak, eta hor nola baite horai mantentzen da. Eta, bueno, behintzat hor familia giroan edo lagun giroan jarraitzen da sukaldatzen. Hala ere, onartu behar da, gazteek gero eta gutxiago egiten dutela, gero eta gutxiago sukaldatzen dutela etxeetan, eta nahi dutela zerbait azkarra egitea, ez? Orduan igual gure amak eta gure amonek egiten zuten platerrak eta batzuk, nola baita, etxeetan ja ez direla egiten. Nik esango nuke, nizar dakit, dilistak, babarrunak, patatak, horiek bai. Baina txipiroiak? Hori saltzeetan egiten dira. Gauzak. Hori jartzea da. Osea, jartzen baldin bazara egitea, ni lehengo aldian txipiroak egiten nuenean. Baina zure lagunek egiten dute, unai? Sukaldariak ez direnak. Laguna, nile kuadriakoak. Zeo zer bai. Bai. Defenditzen dira. Bai, igual batzuk ez, baina bueno. Eta ordu asko ematen dituzte sukaldean? Ez, baina eguneroko janaria prestatzen bai. Hori bai, baina bestia, txipiroiak eta piperrak eta... Bueno, igual baten bat, seguro txipiroiak eguneroko baskaria izango da, Osea, que bueno... Bai, baina gutxiago sukaldatzen da horrela saltzatan... Bai, hori bai, baina... Jendea gero eta zerra gehiago eruten duen... Adibidez gure kuadrillak, gure kuadrilla ginen afaria prestatzea eta hori, babarrunak, afatxeko babarrunak ez, zehose prestatzeko afatxeko bai, horren kuadrillak gazte ikusten dira, afaria egiten baldin badute, igual bokata hartzen badute eta listo. Hori bai dela diferentzia. Nik uste dut dena den horretan, honekin lotuta... Bueno, nire garaian unai ez dakizurean, baina nire garaian etxen afaririk egiten, Ateratzen ginen arratzaldeko 7etan eta dana jarraian egiten genuen afaldu gabe... Baina afariren bat hartu dugu, afariren bat hartu dugu. Goraintziak txustaren zako. Dena den, honekin lotuta, ez? Nik uste dut, behintzat nire iritziz, gastronomia kulturaren zati handi bat dela. Eta, bueno, beste arlotan instituzioek beti daude patrimonio kulturala babesten, eta hau pizka bat dago utzita, ez? Dirudi, esku pribatuetan, ez? Bai, eta, bueno, gure kulturaren zati bada, galtzen baldin bada euskal sukaldaritza, izango zen, igual badirudi, bastakitez, katedrala handi bat galtzea baino garrantzitsuagoa, nire ustez, da, gure bizimodua, gure herrien bizitza, azken finean usten baldin badiogu gure intxaurrak erabiltzari, intxaurra ondoak nor zainduko duen, ez? Edo gure Iriazabal gaztaz baldin badugu jaten, nork izango dituen ardiek. Eta ez hori bakarrik, gure kulturarekin eta gure turismoarekin lotuta eta bar, euskal sukaldaritza oso garrantzitsua da. Eta batzutan nik uste dut gutxiegi egiten dela instituziotik hori babesteko. Baina nik uste dut ezberdina da Euskal Herriko sukaldaria Gasteiz sukaldareko edo Arabarko sukaldaria, uste dut ezberdina direla. Euskal Herriko sukaldaria ematen diote bai Donostin,
Bizkaian, nik uste dut ematen diote gehiago, importantea gehiago, hemen baino. Osea, nik hemen ikusten du zer falta dela. Baina badaukagu sukaldaritza berezirik, Bizkaia eta Gipuzkoarekin alderatuta? Nik uste baietz. Ez bakarri perretxikoak eta marraskilloak. Keba, gehiago, nik uste dut gehiago. Sukalatzeko, gure toke badaukagu. Eta, ala ere, esan behar da, Arabar sukaldea, lotura handia dauka, bai Bizkaiakoarekin, Gipuzkoakoarekin, eta baita Errioxakoarekin. Nafarroakoarekin, bai Errioxa. Hor nazten dira gauzak, baina, gu daukagula ere, bai, gure... Baina zein da ezberdintasuna? Patata asko erabiltzen dala, edo zein da toke hori? Saltza ezberdinak, baina nik uste dut bakoitza dauka bere gauzak, igual patxi egingo ditu saltzakon batzuk, eta beste batek egingo ditu eta arrainun batzuk, eta norbera dauka bere truquillo, ez? Osea, ez da generala orokorra denok egin behar ditugu saltzakonak, ez? Bat egingo ditu saltzakonak, beste batzuk aragigonak, eta beste batzuk egingo ditu postre batzuk izango dira la leche, ez dakit. Bueno, ja bukatzear gaude, ez dakit aldaketak egongo diren jatetzen munduan alkohola legea dala eta unai. Hori nabaritzen da, adibidez, Getaria bezalako herri batean, hainbeste jatetzerekin, hor nabaritu behar dute derrigorrez. Igual Donosti, edo amendik juten baldin masara Getariara, afaltzeko kontu izan behar duzu ardoarekin, edo alkoholarekin. Hiri baten baldin masaoz, ez duzu nabarituko hainbeste, ez? Gamarran, ez dakit nabarituko duzuen hori, ardo botiletan. Bueno, argi dago kontsumo aldatu dela, eta segurazki, igual hori bai nabaritzen duzue, kopak jaz direla hainbeste hartzen, eta jendea, hartzen du kafea, eta gehienetan badoa, edo hartzen du txupito txiki bat, ez, lehen jendeak hartzen ditu kopa bat, edo bi, edo iru. Txupito eramatzen pila bat. Eta ardoarekin, ere bai nik uste dut pizkat gutxiago kontsumitzen dela, baina, ere bai jendeak nahi duenean, edan edo disfrutatu baskari batetaz, eta juten da Sagardotegi batera edo Riozara. Baina gaur egun saia da jatetxe bat herrietan antolatzia, hori, eske apostu importante izan behar da hiri batetik urtetzea, hori jendea xoser jaten badu eta hartzen badu, ja kontu ibili behar duzu kotxarekin, hori nabaritzen da. Baita nabaritzen da, igual Iñaki egia dauka hor, nabaritu dela, igual ardo gitxio, baina hartzen duena ardo ona hartzen dute, hori da. Ardo gehiago edaten dela, hori ere bai. Arabakoa beraz bultzatu barkatu beharra dagola uste duzue biok, eta horretan ibili gara horren inguruan hitz egiten. Eta bukatzeko, zenbat ordu eman behar dira jatetzean ondo emateko ostiral batean adibidez? Asko. Ostiral batean, asko. 12, 13, 14, bez dakizu. Eta, bizitza osorako lana da? Ez. Ni bentsan ni ikusitaz ez. Baina, etapa dia. Ni ustez, igual beste batzuk esango du, que hau da nire bizitza, eta mendik ez nahi urtengo, eta badaude, badago jendea, nahiago duela ordu gehiago ematea, baina bere lanean, edo olako lan polita eta praktiko bat egiten, igual 7 ordu olako enpresa, Mercedesen eman baino, ez? Igual lana ordu gehiago dira, baina nik uste dut interesgarriagoa edo politagoa, jendearekin zaude. Baina Gamarrakoen ametsa, ikaslearen ametsa zen izaten da. Badago denetatik, nik uste dut badaude batzuk, etorkizunean, nahi dutela bere jatetzea edo olako enpresa bat montatu, ez? Eta gero badaude beste batzuk, sukaldariak izan nahi direla, eta, igual mundutik zehar, igual jutea Kanariasetara, gero igual jutea Inglaterrara, eta olakoak badaude ere bai, eta gero badaude beste batzuk, nahi dutena dela, ez dakit, catering enpresatan, edo ospitaletan, edo lan publikoan, badago pizkat denetatik, eta irtenbide profesionalak, anitzak dira. Anitzak direla. Bueno, Unai Fernandez derretana, sorte hon. Ja, esker. Eta jarraituko duzue entzuten egunero da Unai Radio Vitorian, goitxi gora bera, goizeko 7 tarditan egoten da, gutxi gora bera, el madrugador irratza joan, Miguel Ascenso eta Iban Pascualekin.
gutxo erabera hori, goizeko 7 ditan. Eta Iñaki Armentia, Gamarra Ostalaritza Eskolako ikasketa burua, etorkizunari begira ere lanian jarraitu, eta etorkizunean ere Araban sukaldari onak espero behar izan dugu. Bai, espero dugu baietz, jarraitzea, eta bueno, Arabako sukaldaritza, gero eta gorago jartzen. Baina hor baduzue ere bai, Deportibo Alavesek ere Morgado duen bezalaze, hor ere baduzue baten bate izena eta izenekin? Batzutan lehenengo momentutik ikusten zai, ez? Honek badauka gaitasuna eta trebetasuna eta bar. Baina beste zenbaitetan batzutan esaten duzu, hau badirudi ez dela oso ona. Eta gero 3-4 urte pasata gero, sorpresak hartzen dituzu, Hainona esena, nahiko, futbolean ere gertatzen da, Bai. Izarra izan behar duna, azkenian ez da hain izarra eta oso, ez da egit, erdipurdikoa zana, azkenian izarra bihurtzen da. Biei, esan dakoa, eskerrik asko eta sorte onda. Agur.